Aldundiak berrartu du Zubietako errauskailuaren proiektua, eta horrek kezka sortu dit. Handia gainera. Beldur naiz, elikatzen gaituzten lursoro eta baratzen gaitu. Arnasten dugu bairea bat. Gure seme-alaba, guraso eta uzokinen bat. Gure herriak kezkatzen. Esaten digute segurtasun neurri zorrotzak eta puntako teknologia izango dituela. Lasai ibiltzeko, kalterik ez dela izango. Dena kontrolpean dagoela. Dena oso aztertuta dagoela. Dena legezkoa izango dela. Ai, dena legezkoa. Beldur naiz ea zer egingo ote duten legezkoa. Legezkoa izango da kutsadura? Eta gora egiten badu, neurri berean egingo du gora legezkoa den kutsadura maila? Legezkoa izango dira kutsadura horrek sortuko dituen gaixotasunak? Eta gora egiten badute, esango digute ez dela ikerketan hori frogatzen duena erlazioa errauskailuaren isurien eta gaixotasunen artean? Eta tragedia gertatzen denean, orduan zer? Esango digute legeak agintzen zuena betezela? Aldundiak eta proiektuaren alde egin zuten gizon emakume horiek beraiek ez dutela erantzukizunik? Dena legearen barruan egin zela? Ezinezkoa zela natura kontrolatzea? Ezin zela aurreikusi? Tragedia saihestezina zela? Elkartasun osoa adierazten dietela kaltea jaso duten pertsonek? Agian arrisku egoera gutxietsi zela? Aurrerantzean legea gogortuko dutela? Haiene, beldur naiz impunitate ere legezkoa egingo dute. Tamalez, ugariak dira falazia. Eta falazia bat dela dio, saihestu daitekeela. Zubietako erraustegia ez dugu nahi. Batu zure hotsa gurearekin lasarte horian aire garbia ekimenean. Ozen esan dezagun kezkatuta gaudela eta ez dugula nahi legezkoa izatea horrelako arrisku egoera bat. Hartu hitza eta esan zer hautlatzen duzu. Gure autua argia bezain garbia da. Zubietako errausteriari